Azken urteetan bada musikari eta dantzari talde bitxi bat, Aiko taldea. Bere eginkizun nagusia da musikak eta dantzak mendeetan izan duten harremana berreskuratzea eta garaibateko zentzua ematea plazari. Aiko taldekoen iritzian dantzak zituen funtzioak galdu egin dira. Plazan dantza maisuek antolatzen zuten saioa jendea harremanetan jartzeko. Belaunaldiz belaunaldi errituala egokituz joan da. Batzuetan musikak kanpotik hartu eta geuretu egin ditugu, trikitiaren doinuekin gertatu zen bezala. Beste batzuetan modan zegoen dantza txistura egokituz edo kanpoko konpasak geure eginda. Dena ere, plazara bildutako guztiak dantzan jartzeko. Aikoko kideek dantza denentzat dela diote eta plazak sortzen ari dira han eta hemen. Etenezten ariaren iruleak dira. Gaur EITB Kultura gaua saioan. Zagin bikandinaz, danborreroe, danbolinteroe, txistularie, bizimodu guztie txistu eta danbolinikaz pasadot, umetatik, eta horrela kontserbatorioan ere nire ikasketak egin ebazan, goi maila amaitu neban, nota honak, sobresaliente eta premio norreta guzti horrikaz, gero hemen non ikasi ez eta Londresera joan nintzen, bertan master bat eta doktora utza egin eban, berrizko txistolari esan Alejandro Aldekoaren buruz, eta egun baten konturatu nintzen, naiz eta txistulari peto-peto izan teorian, enintzalagai dantzarako jotzen, eta nekila ez dabe dantzarientzako sortzinango batean, ez da jaulan erritmo xume ondo markatza baizik eta noiz hasi eta noiz bukatu benekian. Eta horrek zer pentsatu emone ustan. Gure dantzak sortu ziren gizartea, hain zuzen ere ez da gaur egun daukaguna. Gizartea aldatu da, baina bere funtzioa mantendu daiteke. Zergatik, guretako gizarteak behar du beti harremanetarako guneak behar ditu. Eta horietako bat izan daiteke dantza. Dantza erabili izan da horretarako, harremanetarako. Gure inguruan, bikote gehienak, edade bateko bikote gehienak, beraien harremana erromerian hasitako azala, ezta? Gure gurasoak, izeko sabak, aitite dama, dana dantzan zirela. Eta dantza pixkat ikertzen hasita, beti etorta lagun batek hainbet ikasketa inda gero eta egun baten tabernan zerbeza bat hartzen gauzela, zauztan. Zain, bakike dantzan helburu nagusi zein den eta hainbeste ikasita gero eta ez egin da, zebollete arrimetea. Ezta? Da, arrazoia bada.
Orduan, garai baten transmisio ematen zen inmersio batean, hau da, jende guztiak dantzatzen zuen. Jende guztiak hitz egiten duen moduan, edo saiatzen ziren guztiak dantzatzen momentu baten zein bestean. Gero beste kontu bada, behin lortuta haien helburua jarraitzen zuten dantzatzen edo ez, beste kontu bada. Baina momentu batean guztiak dantzatzen zuten. Inmersio hortan sartuta, jendearenako nahiko automatikoa zen dantzatzea, erantzun normal bat musika entzuten zutelarik edo ritmo bat entzuten zutelarik. Dantza, berez, harremanetarako erabiltzen da, eta adibidek, garbiena izango litzateke dantza lotuetan. Horretarako, jarri bisa. Gaur egun oso ohikoa da guretako erabat normala eta fundamentala da horrela dantzatzea. Horrela dantzatzea izan da, horrela ikusten dugu telebistan, programatan, baina harridura sortzen da jakiten dugulaik hemen duela gutxi dantzatzen genuen hain zuzen alderantziz. Agintzen genuela eskerrarekin. Hori bai, bikote dantzatan beti batek agintzen du. Batek, demokraziarik ez da hemen. Baldin eta ez badia oso ongi ezagutzen hori bai. Elkar ezagutzen badugu asko, orduan ez dago problemaik. Eta pixkana bakarrik egin behar dena da, markatu hola gutin. Paso dira lagun batek izaten moduan, ez egita egotea, baina Konserbatoriotik datorren txistulari batentzat, hor partitura geneukan eta konpasa, eta guretzat hori izan eredua, agintzen ebana. Eta tesia egiten nengoala, Alejandro Aldekoagaz, ikasi neban sarritan musikak ez duela agintzen, badagoela beste zerbait, eta dantza da, eta dantzaria, eta dantzan dagoen gorputza, eta hor mundu barri bat zabaldu zen, eta holan hasi nintzen dantzan ikasten, eta dantzareko jotzen ikasten. Eta benetan, beste gauza bat. Gauza bada ikastaro bat ematen dugunean, eta beste gauza bada dantzaldi bat egiten dugunean. Ikastaro baten gure helburua jendeak uler dezan baliabide gutxi batzuekin erantzun dezakela plazan egonen diren dantzei, hau da, dantza dezakela bakarrik baliabide gutxi batzuekin eta ikas ditzan baliabide apur horiek. Dantzaldirako berez egiten duguna, pixka bat plaza sortu pixkanaka. Igual zabaltzen dugu plaza dantza errezekin jendeak ikus dezan sartu daiteke perfectamente inolako zalantzari gabe dantzara, eta gero pixkanaka hasten gara saltsan sartzen eta ikusten horren barruan dauden beste gauza batzuk, interesgarriak ere bai. Eta jendeak ikusten baita ere, dantzatu diteke oso errez, baina baita ere oso zail. Hau da, ez dago mugarik. Hemen zerbait polita baldin badago ez dagoela mugarik. Eta plaza antolatzen da baita ere segun zemotako dantzaria dauden, eta segun zemotako ikuslegoa. Aldiz, ikastaroak bete dira horretako, jendea dantzara erakartzeko, jendeak ikus dezan bere bi oinekin aski dela baita ere dantzarazteko. Dantzan, modu ezberdinetan egin daiteke, sentziloago, lurretik, lurraren parean, eta saltulari txoau, apainduago, esateatrako porruzaldako puntapioa, bai? Beleunak astinduz bakarrik, dantzan hasten gara, bai?
Gorpua ere altzatu dezakegu, eta horre ja mugimenduari beste zabale bat ematen dio. Gero punteo bardina egin dezakegu, baina bikoiztuta, alde bakoitzen hori. Horrelako suspensioan puntu bi eman da, bai? Gauza bera egin dezakegu, baina aldamenetara joan da, alboetara. Eta hor gaudela, baita ere beste apaindura izan daiteke, aurrera edo atzera pasatzea. Bai? Eta horren inguruan, oinarrizko urrats baten pauso hartuta, hainbat apaindura ateratzen zaizkigu. Jakinduri hori edo ikasteko modua etxean zen. Claro, zuk ikusten zenuena zen nagusiek nola dantzatzen zuten, zu aurra zinen, eta ni zenuena zen nagusia izan. Orduan nagusi dantzatzen zuten berez dantzatzen zenuen ere bai. Edo ikasten zenuen haien atzetik jarria, pixka bat zer egiten zuten, imitazioz, baina imitazioz ikasi daiteke asko dantzatzen baldin bada. Gaur egun ez daukagu denbori horretarako, ez daukagu, eta gunerik ez dare. Gaur egun sistematizatzen dire gauza guztiak, irakasbide guztiak horrelakoa dira sistematizatua. Horretarako, dantza maisuak, gaur egun dantza maisuen funtzio izango litzateke sistematizazio hori egitea eta heltzea arazo hori, hau da, baliabideak ematea jendeari gero plazan erantzuna eman dezaten. Eta baita ere, nola ez, plaza sortu horretarako. Plazak nahiko desagertuta egon dira, eta gaur egun plaza berpizten ari da eta haien funtzioa berreskuratzen ari da. apustua egiten dugu, hori, edonork dantzan egin lekiela eta dantza guztiontzatala eta irekia ez da. Baina hor sarritan
azkenengo urteetan, agian txapelketen eraginez, ikuskizunen eraginez eta dantza akademizatu hori daukagu eredutzat, eta sarritan kostatu egiten jagu lehengo modu berezko naturalera bueltatzea ezta. Eta hor, eskolak ematen dugu zenan, sarritan holako adibide bat jartzen dugu jenteak ulertzeko ezta. Guk erritmo bat markatzeko eta horrela ikastaron dagoen jenteari jartzen dugu, jarri guztiak horrela esku bat. Bueno, hau lurra izango da, bai, lurra izango da. Eta beste esku hau ganean dagoena soina, gorputza. Orduan, gure aitita eta mamak egiten hemen moduan, esate baterako horrelako patroi simple bat egiteko, sarritan altzen dugu flan, flan, flan potaz, hori markatzeko gure aitita eta mamak egiten hemen. Flan, flan, flan potaz. Lurran gainean eta markatzeko gora. Eta gero, baletetik eta aldoiakun eredua, bada airean egoteana, puntetan egoteana, eta hortik bera etortzen eta flan, flan, flan potaz. Eta noski hori gero gorputzarekin egiten dugu, puntetan jarriz edo lurrean jarrita. Eta argi dago, guztientzako aukera lurraren ganean zapalak hankak eukin eta gorputza ondo tente eta lurraren ganean izan da, hortik abiatu eta goaz gora, baina berriro lurrera gatoz, ezta? Eta bestea, nekagarriagoa, zailagoa, komplikatuagoa, ez dakit. Gure apustua da, lehen gora joatea, eta alanda guztiz gaur sarritan gauza berria da.
Guretako musika ulertzea importantea da gero dantzan egiteko. Askotan, lehenengo gauza egiten duguna da txaloak eman, besterik ez jendeak uler dezan zeintzu diren azento musikalak. Azentu musikala ongi ulertzen baldin badu eta baldin badakigu zapaltzen ongi lurrarekin kontaktuan izan, dantzatzen dugu lurrarekin eta bikotearekin bada olako trio bat, ez? Eta baldin badakigu hori ongi eramaten, azentuak ongi eramaten, gainontzekoa dira apaindurak, egia esan. Eta baduden estilo ezberdinak, forma ezberdinak dantzatzeko. Batez ere hori, azentu musikalak, oinarrizko estruktura ritmikoak, lurran, ergonomikoa eta gero gorputzan ditugun baliabideak erabili, modu ekonomikoan, hau da, gerria, belaunak, oinak, modu ekonomikoan, gehiegi forzatu gabe. Egongo dira momentua baita ere forzatzeko nahi izan ezkero, baina ezin duguna da guzia oinarritu mantendu ezin daiteken teknika batean. Eta musikariek zuten hori. Plazak ez dire fenomeno automatikoak, ez dira. Segun ze guraldi dagoen, segun ze girotan gauden, jai giroan edo festa nagusian edo zen egunetan, bestak ezberdina dira eta plazak ezberdina dira. Berez, dantza maisua eta musika maisua zen eta pertsona bera zen, askotan, musikaria dantza maisua zen, berak ezagutzen du plaza. Eta badaki nola erantzuten duen plaza eta plaza ze behar duen badaki. Eta badaki erantzuten galdera horri, plazak egiten dion galdera horri. Bada harreman bat ematen dena, hau da, jendeen artean ematen dena harreman bera, dantza beti ezberdina dire, segun norekin dantzatzen duen gauza bera. Plaza ezberdina da, segun nor jotzen duen. Hau ez da kaset bat. Musikaria badauke bere pulsoa, eta bere pulsoa transmititzen dio baita ere jendeari. Eta jendeak erantzuten dio eta ematen da fik bat. Orduan, ezin dugu programa itxi bat izan hasieratik bukaeraz, eta ez dakigu plazak nola erantzungo duen. Zabalik egon behar da, musikariak izan behar ditu tresnak, eta ez bakarrik musika tresnak, baliabideak plaza asetzeko, plaza behar duen gogoa asetzeko. 18. mendean horrela esaten. Añádase saltos, brincos, a cual más encuentros, etc. ¿A qué se va? ¿A estar como estacas? ¿O a andar graves como gigantones? ¿Miradas cariñosas? Pues ¿qué? ¿No se han de estimar mutuamente? Cierto descuido con cuidado, de cuando en cuando unas palabritas cariñosas. Nada de esto puede castigar el señor alcalde ni celar el tamborilero, mas todo esto es tan regular en los bailes en cuestión como el que haya uvas donde hay viñas. Batzuk ez zuten sobera atsegin, baina horrela zen, eta horrela da. Jendea plazetan dantzaren inguruan biltzen zen, elkar ezagutzeko, harremanetan hasteko. Eta ongi zekiten esaten duena Bentaberrik edo Batxetaburuk, dantza maisuak, gurera horren beste melodia ekarri zituztenean. Horren berriak ziren melodiak, eta garaio batean oso berriak ziren, adibidez duela 50 urte, ezagunak ez zirenak inkluso, gaur egun ematen du betikoak izan direnak, ez? Eta, eta jakina, gaur egun pentsatuko bagenu, melodia horiek oso berria direla, inork eluke kontrakoa izanen, ez? Baina horrela da. Usten diatu eukeratzen eta bera. Ja. Haupa, ebera!
Iparraldetik, hau da, Europatik kontraantzak etortzen ziren, kontraantzak inglesetik omen dator, country dance, dantzea herrikoiak eta alako gauzak. Hegoaldetik aldiz, beste dantza berria sartu ziren, 19. mende horren bukaeran. Oso berria, gaur egun reggaeton moduan, jazarra da, ez? Baina oso berria zen garai hartan. Eta zein zen? Zein eta? Jotea. A la J Machín. Jotea. Berria zen, Eta jakina. Entzunen dugun moduan, jakina, Eliza nik uste dut inoiz ez dela oso egon zenbait jendek egiten duenarekin, zenbait telebizioen dako ez ziren sobera maitatu. Oain nahi, tokatzen zait, adibidea esatea. Hau da, un tal Irigoyen, esan zona. 18. mendekoa. Naparra, harritzekoa. 18. mendean, Iruñeko gotzaia. Ala idatzi zen. Hacemos saber que por los informes ciertos de personas, puntos suspensivos, hemos llegado a entender que en los bailes y danzas que acostumbran en varios pueblos entre hombres y mujeres suelen cometerse muchas y graves ofensas de la divina majestad en abominables excesos y desórdenes públicos y escandalosos, con gestos, acciones y movimientos tan indecentes, disolutos, disolutos y provocativos que a más del estrago de almas de los que las practican, inducen a la lastimosa corrupción de conciencias a muchos de los circunstantes y llenan de horror y vergüenza a las personas piadosas. Itxura denez, kaso egin zioten eta zenbait herritan dantzak debekatu zituzten. Garai hartan esku soinuaren funtzio nagusia dantzarako jotzea zen. Eta dantza garai hortan zertzen. Dantza garai hortan izan behar zen nagusiki jendearen harremana bultzatzeko instrumentu bat. Eta harremana esaten detenean ligatzea esan edo, ezta? Batipat hori bikoteak osatzea, ezta? Funtzio nagusia hori zen dantzarena garai hortan. Eta instrumentua zen, eskusoinua zen hortarako instrumentu nagusi momentu horretan bihurtu zen. Beraz, hortik etorriko da, seguru asko, infernuko auspoa izena. Garai hortan, 19. mende bukaeran, 20. hasieran, Eliza, Hego Euskal Herrian oso indartsua zen, uste dut Euskal Herri osoan, oso indartsua zen. Eta Elizak zuen eragina eta boterea oso handia zen. Beraz, Elizak badakigu dantza kontua nola ligatzearekin, harreman mota horrekin zegon lotuta, Elizak etzun gustura ikusten, badakigu. Eta orduan, hasieratik infernuko auspoa eman ditzaion arrazoi honegatik. Eta funtzio hau betetzen junda urteetan zehar, Eliza gehiagorekin, Eliza gutxiagorekin, baina sozialki funtzio hau betetzen junda azkeneko urte hauetar arte, eta gaur egun ere bai, bakarrik gaur egun badirudi erromeria pixkat gainbera etorri dela, eta sozialki pixka bat lekua badu noski, baina txikixeagoa, modu natural batean. Bueno, gurean gaur egun gutxi egiten den, baino garai baten asko egiten zen dantza bat, eta oso gustosoa dantzarindako eta gustos, patxadas, disfrutatzeko mazurka da. Eta mazurka badaude modu asko dantzatzeko, eta horietako batzuk hauek.
Euskal Herrira iritsi zenean eskusoinua, orduan, erromeriak eta... Orduan, instrumentu batzuk erabiltzen ziren hemen, ezta? Bai erromerietan, bai kantatzeko, instrumentu batzuk erabiltzen ziren. Instrumentu horiek monofonikoak ziren. Bazeon perkusiozko instrumenturen bat, panderoa asko erabiltzen omen zen, gero danborila eta horrela, baina bestela instrumentuak izango ziren txistua, alboka, dultzina eta gaur egun ja nahiko galduta dauden beste batzuk, zunprina eta holako beste batzuk, ezta? Orduan, honen aportazioa, honen berritasuna izan zen, eskusoinuak bi esku ditu, polifonikoa da eta batera egiten du, bai akonpainamentua bajuak eta bai melodia, dena batera egiten du. Orduan, kontu neukita, orduan ze instrumentu jotzen ziren, aportazio nagusia hori izan zen. Eta noski, orduan lekuak kendu zien orduko instrumentu askori. Ulertzekoa da bezala. Eta instrumentu bat asko erabiltzen zena garai hortan, zen ahotsa, panderoaz. Hori interesgarria dela uste dut, ez da oso jakina gaur egun, orduan erromeria asko egiten zian pandereta eta ahots hutsez. Pentsa, erromeria asko horrela egiten bazien, erromeria horientzat ze berritasun ederri izan zen, eskusoinua sartzea berezitasun hauekin. El mito de la jota de Arratia, ezta? Batzutan filminatan eta lan jartzen dugu, ez? Arratiko jotea, sarrietan jentak aipatzen dago. Eta, Arratiko jotarekin pasatu zen, nire herriko dantzataldea eta nik bertan ikasi dut dantzari buruz dakidan, Andramarin, Galdakon. Andramarikoak, duela 30-40 urte, iturrietara bueltatzen hasi ginenean, dantzataldeak iturrietara bueltatzeko bide hartu ben, urbeltzen eraginez edo, Joananek horretan paper importante izan zuen.
gure herri arratira begira bizi garen ez, arratira joan ginen, edo joan ziren taldekoak. Eta arratiko informanteekaz eta aurkitu eben dantzan, soltuan egiteko beste modu bat, ezta? Eta gero espetakulorako edo izenan bat jarri behar eta hori plazatzerakoan eta arratiko joterekin edo dituzan, ez? Baina, arratiako jota eta arrateko jotalariek eta dantza maisuek eta nik musikoak ezagutu dudaz bintzat, musiko sarra dultzineroek eta trikitiliariek eta hainbet, eta beraien unibertsidadea esaterako, edo iturria, edo Bilbon egoan, La Casillan, ez? Eta bertara joaten ziren erromeritara ikusten, ikasten, bai Bartolo Lasa, bai Txilibrin, bai musikoetan Juan Aiesta, zein Simeon Iragorri, zein Bilbo zan, kapitalean han batzen zen, ez? Eta beti akortanaz, Bartolok esate bala, zorionez azken momentuan ezagutu neban, eta entrevistaren batekin, hori, esate baterako guretzat arroz diren inguru batzutakoak maizu zirela. Alonsotegi eta Guinesekoak, han egozan jotalairak esaten behar dago, han egozan jotalairak artistek. Eta badako igual arratia bukoliko baserriko horregaz, eta ez jota urbanoa ere bazan, oso urbano, Casillan, Bilbon erdi-erdikoa. Jota, gurean, izan zuen kristonak arrakasta aldatzen zuelako pixka bat kontestu koreografikoa. Baina baita ere hortik edaten zuen, pasodoble, txotiz, kontestu beretik edaten zuen. Jutik, bikote dantza, azken finean gero garapena izan du, baina bikote dantza da eta binaka dantzatzen da. Modu ezberdinetan jakina, oso importantea zen jota barruan jokua, improvisazioa, sormena, inoiz ez da jota bat prefabrikatua, baizik eta momentuan egiten dugu, irudikatzen, imitatzen aurrekoak egiten duena eta harekin jolasten. Jota joku bada, azken finean. Eta binaka antzatu beharrean baita ere launak antzatu daiteke, baina beti ere bikote. Hala, eutxe baiari. Dantzaren aldaketa pixka bat ikusten dugunean, analizatzen dugunean, edozein analisi pixka bat sakonera doanean, funtziora garamatzaz da. Eta, claro, funtzio aldatzen denean, beste guztia egiturak eta aldatu egiten dira ez. Da horren adibiderik borobilen esateko edo argienan edo erabiltzen, adibidetzate erabiltzen duena, jota da. Jotea edo soltu ez, dantza soltu ez. Printzipioz asko kostatu zen jota hemen sartzea, dantza arrotza zalako, eta barriz pekatuari lotua egoalako, ez? Eta badak eta pekatutzatik hartzen den jota. Eta gero, guk egokitu egin dugu eta aldatu egin dugu, eta beren zentzu guztia eta eduki guztiak hendu dautzugu, ez? Bikote dantza zena, eta azken batean oso provokatiboa eta gorputza soina da. Nik gizona naiz eta ikusten duenan neska bat dantzan salerosa eta bulerrak gora eta bera eta kaderak eta mogituta eta beki ederrakaz da horrek begituta. Hor dagoen komunikazio hori galdu egin dugu
eta ez bakarrik binaka gauzenan, binaka egiteran ere galdu egin da. Eta sarritan gaur egun korroan egiten da. Eta korroan jota bat egitea da, gure zaharren ikuspuntutik, goituago dagoz, baina zaharren ikuspuntutik da, pasodoble bat, edo bals bat, edo txotiz bat, korroan egitea letxe. Ez dauka zentzunik. Ez dauka bere fundamenturik. Badaude dantza asko gaur egun gureak ez ditugulakoan edo ez direlakoan, egiten ez ditugunak, baina berez hemen jota bezain gureak izan dira. Horien artean txotiz, gaur egun ematen txotiz esan behar dela, una morena y una rubia hijas de un pueblo de Madrid, baina berez hemen egiten ziren asko, eta holako txotizak egiten ziren. Tradizioak badu gauza guretako miragarria, eta da autoa berestako dauken sistema. Tradizioa ez da itxia, ez da momentu baten gelditu zen argazki fijo bat, baizik eta etengabe dago aberasten hartzen beste lekuetatik, eta gure filtroan, gure modure gauzak egiten, beste lekuetan egiten diren gauzak egiten. Hartzen dire musika tresna ezberdinak, soinu ezberdinak hartzen dira, melodia ezberdinak, horiek egin batera baita ere dantzateko manera ezberdinak. Eta momentu batean, agian garaia izan daiteke moda bat, edo beste moda bat, edo beste estilo bat, inolako problemarik gabe. Modu automatikoan, nahiko automatikoa plazak egiten duena da, gustatzen zaiona hartu eta egokitu, besterik ez. Nik badakit pausu hau dantzatzen, pausuak ez dire dantza batena edo bestenak, ni pausua egokitzen du ritmo ezberdinetara. Importantena da dantzatzea. Eta ez da horren importantea zerekin dantzaten duan, ze melodiakin, nondik etorri den, hori da gure garaiko kontu bat, eta ez da normalean folklore zeukan kontua. Amo a mi país profundamente. Me da rabia mi país profundamente. Nik kasu honetan dantzan bere ibilbidea ez dut gauza kronologiko bat bezala ikusten edo etapaka, ezta? Onaino hau egin dut gero bestea, ez, eta gaur egun nire bizimoduan, nire dantza jardueran mundu oso ezberdinak sartzen dira. Esate bateako nik ere intzantza taldean dantzan jarraitzen dut, 6 urtetatik egin dudan bezala. Eta hor modu batea jarduten naiz, ez? Azkenean, jaso dugun moduan tradiziori erakusten eta hedatzen saiatzen naiz. Kasu honetan, kukai bezalako esperientzi bat. Kasu honetan, sorkuntza bada, sorkuntza garaikide bada,
Beraz, hor, alik eta askatasun gehienarekin jokatzea, uste dut, ona dala. Nik dantza tradizionala ulertzen dut modu batera, baina bai iruditzen zait oso aberatsa dela eta dantza estilo gisa baita ere oso aberatsa dela eta beste dantza estilo askok egin duten bezala eta egiten den bezala. Niretzako pertsonalki Aiko proiektua oso aberesgarria da, ezta? Alde batetik ideologikoki oso bat nator, ze nik uste dantza tradizionala beti ikusi dugula oso lotuta dantza taldeekin. Eta nik uste Aikoren filosofia honek badakarrela beste irakurketa bat, irakurketa oso reala eta oso aberesgarria eta etorkizunerako oso baliagarria ere bai. Pertsonalki niretzako dantzari bezala eta zale bezala baita ere, dantzazale bezala oso aberesgarria da. Batetik modu oso naturalian dantzatzeko eta disfrutatzeko aukera ematen dit eta asko ikasteko ere bai. Aikon dauden kideengatik hor nik uste badagola ezagutza trukaketa bat, elkarrizketa etengabeko bat eta niri pertsonalki asko ikasteko eta nire burua aberasteko balio dit. Berez, gu nahi duguna da eredua berreskuratu. Hau da, hori hor dago. Hori baita ere gure folklorean dago. Hori azken 50 urtetan bere garrantzia izan du. Baina ezin dugu hori, guretako ezin dugu hori bilakatu eredua, zergatik zen eta herri honen gehiengoak ezin du hortara iritsi, ezinezkoa da. Ezinezkoa da, 50 urteko gizon batek bere bulegoan lan egiten duenak, bapatean jartzea dantzatzen, ez dakiz motak abiadura triki batekin fandango bat puntetan eta eskuak ez dakit nola. Hori ezinezkoa da. Nik uste dut, eskaini behar zaiola jenderi zerbait ezberdina. Eta zerbait hori berez badugu, bada lehen bat egon. Folklorean bakarrik ikusi behar duguna da begiratu. Begiratu eta berartu lehen atemporalak izan diren gauzak eta oraindik ere mantendu direnak. Eta gauza horiek hain zuzen ere badire horren barruan urratsak aparte badauden motor batzuk egin dutena da dantza elikatu. Hau da, improvisazioa, jokua, ludikotasuna, ganberrismoa. Hori guztia folkloren barruan egon da ere, bai. Eta hori ere guk aldarrikatzen dugu dantzatzeko maneraz gain. Kaixo, Aiko taldea gara eta gaur hemen gauz dantzaldi biltariaren tailer ikastaro baten.
ondo konpuntzen jantzan bera gazak, alabiaz. Oso guztera gabiltzela, ganera ritmo bat de gorputze pixka movimenduen ikinteko, eta guztau eskero ganera dala zaite. Ejerzizu egitio gure bazu, gimnasia, aerobik edagoen baino, ona etorri eta jenti izagutu, eta erromizitarako bik ez nuzu, nik ondo dago. Erromerizak baju dauz, baju ikusten die, eta jaizetan eta jamatetzen dira erromerizak egoten, baina joten bada plazatera neko utzi dauz. Jenterik zagorituz netan edo talden ezan, erromerizetan baina. Gano gai gara dantzan egiteko, modu errez baten egiten saiatuko gara, ondo pasatzen, gure gustorantzeko jende aurkitzen, eta mutilo eta neska guapo batzuk ere bai. Hainbeste ikasi, hainbeste partitura, hainbeste nota, txuku-txukuak, variazioak, virtuosismoa, bide berriak zabaltzen, antzinako musikan, Suizara ere joan nintzen, Londresen ere, Dinamarkatik eskolak ematen, musika kontemporanean, improvisazio librean, Jon Tilburirekin, hainbat gauza ginez, bide berriak aurkitu gurean, eta estudioak eta sonatak eta Vivaldiren ere grabatu genuen, eta hainbat gauza egin da gero. Musiko moduan nik aitortu behar, plazerrik handiena eta zentzunik aurkitu badautzat inoiz danbolo interuizitari 2009 urtean, dantzarako jotzen da. Dantzari on bategaz, edo plaza batean, erromeri batean, edo sokadantza batean, edo dantzari dantza bat jotzean, orduan borobildu egiten da. Eta zentzu bat aurkitzen dut, iruzuloko txifloa eta danborra jotea. Dantzarako jotzea da kontua.